Bueno, aditu ikastaroan niretzat izan zen, bultzakada nabarmena. Orain dela 4-5 urte egin nuen ikastaro bat izan da. Eta esango nuke batez be, kontzientzia hartzeko oso baliagarria izan zela. Esan behar dut ni ez nintzela jaio kooperatibista. Eta kooperatibista egin naz kooperatiba barruan. Orain dela 15 urte kooperatiban egon da, eta batez be organoetan egon da. Zergatik, garrantzitsua dalako jakitea nondik gatozela. Eikako historia edo nire kooperatibako historia ezagutzen nuen, baina batez be kooperatibismo nola sortu zen, zertarako sortu zen. Ulertzeko ez dela bakarrik lana, badaukagula beste aportazioa gizartean. Niretzat, kontzientzia gehiago hartzeko kooperatiba dela modelo onena. S-ean ezagutu ditut, SL desberdinak ezagutu ditut, eta kooperatiba modelua hemen egonda ezagutu dut, eta pentsatzen dut dela modelo onena. Nahi badugu, organetan jende kontzientziarekin edo kontzienteago zertarako gauden eta zer egin behar dugun hurrengo urtetara begira, baditu formakuntza dela balio oso garrantzitsua. Eta zeozer nabarmentzeko, bai aipatuko nuke beste realitate batzuk ezagutzeko aukera moten dutzuela kurtsoak. Zergatik, gure kasuan, hemen badaukagu kolektibo bat, non bakarrik bizi izan du gure realitatea, eikan bakarrik lan egin dute. Eta kanpora joatea eta ikustea badaudela beste errealitate batzuk, beste kooperatiba batzuk, Mondragon barruan, Mondragonetik kanpo, Lagunaro barruan, Lagunarotik kanpo, hori oso aberasgarria dela. Eta beste gauza bat aipatuko nuke da eraldaketa soziala. Zertarako gauden, lanpostuak jasangarriak sortzeko, aberastasuna gure inguruan, baina zeozer gehiago aportatzeko gizartean, hau ez da lan hutsa. Bakarrik lan egiteko badauz beste modelo batzuk, lehen aipatu dudan bezala, baina hemen badaukagu beste bete behar, gizartearekin daukagun konpromisua. Hezkuntza kooperatibetan ez nuke esango garrantzitsua dela, esango nuke ezinbestekoa dela. Eta gaur egun, ze bizitzen ari garen hori kontutan hartuta, are gehiago. Zergatik, alde batetik, gure negozioak oso arin edo oso modu erraz batean hasi direlako, azken 20-25 urtetan, batez be negozioak eskatu duelako, eta modu natural batean jungara hasten, jungara kanpora, jungara Ameriketara, Txinara, beste herrialde batzutara, baina hezkuntza kooperatiba nire ustez ez da hasi, edo ez dugu zaindu beste esparru desberdin bezala. Esan nahi dut, igual pentsatzen genuen, batzuk kooperatibistak jaio zirela eta ja kooperatibista barruan daukagula, baina hori landu behar da, eta hori poliki landu behar du. Orduan, hezkuntza kooperatiba oso garrantzitsua da, oso garrantzitsua izan zen, eta oso garrantzitsua izango da hurrengo urtetara begira. Gaur egun, gure modeloak alde batetik duala pizkat gizartearen kontra. Gure gazteek badatoz beste balioekin, badatoz beste zer saltzen ari da lanari buruz, lana zer balioa daukan, eta ez dauka zerikusirik lehen geneukanekin, edo lehen zegoenarekin. Orduan, hau landu behar da, gure modeloak eskatzen digu hezkuntza kooperatibo hori edo lanaren balioa gizartean edatzea. Asko entzuten da, gaztiek ez da, ni ez dakit kontra naho, gaztiek badukate euren kezkak. Eta igual nahi dutena da, zentzua emotea lanari, igual ez daukie betiko lan bat edo betirako izango da, lehen bai zegoena, hau izango da nire lana eta izango da betirako, eta hemen eroso sentitzen ez, betiko gauza bat. Igual gaur egun ez, baina moldatu beharko gara erantzun
erantzun bat emoteko, baina bai ikusten dut gazteek eskatuta daudela, eta zer aportatzen ari zara, ez dakit inguruarekiko, edo zer aportatzen ari gara, ez dakit inklusioarekiko, beste kezka batzuk badaude gazteen artean, eta horri erantzuna eman beharko dugu. Eta horretarako gure hezkuntza kooperatiba ezinbestekoa da. Eure jakiteko, modelo guztietatik, hauze izan daiteke bat, erantzun horiek emoteko.